Bueno, bat ere pentsatu gabe eman diot grabatzeari, mugikorreko grabatzaileari, eta horixe, zuzenean hasiko naiz. Euskeraz, badakita apur bat arraro dela zuentzat, bueno, baten bat entzuten baldin badago, baina gogoan nuen nire ama hizkuntzan zerbait egiteko, eta gainera, errepasotxo bat eman nion nire kanalari, esaten dut gutxitan egingo banu bezala, baina normalan hilabetean behin egiten dut, cringea eta lotxa ematen didaten bideoak zabatzeko. Eta berez hasi nintzen 40 aldi garaian, COVID garaian hau aurrera ematen, eta orduan, ez dakit, 20 bat bideo zabatuko nituen. Beste batzuk gero gainera konturatu nintzen, etzela beharrezkoa ez tale zabatzea. Justo lehenengoak etzait ateratzen hau euskeraz. Okulton jartzea. Okulto. Euskeraz. Bueno, eludiarren begiratuko ez. Ikusezin? Ez eskari da... Ez da berdina. Okulto, eludiar. Eskutuan. Horixe, modu eskutuan jartzen dituen bideo asko. Eta hala jarraitzen dut, adibidez, azkeneko podcasta, azkeneko ez, baina bakarrizketa gisa nuen azkeneko podcasta ere eskutuan jarri dut. Zeren, etzizeran gustatzen. Eta askotan, bideoak grabatzen ditu danean, edo eta podcastak edo dena delakoak, askotan ez, nahi gabe, garai bat gogorarazten didate, zeren, gauza bakoitzak bere data eta egun zehatza ditu, eta, ez izkeran horretzapen honak ekarri eta ezabatu egin nuen. Eta besterik gabe, hementxe nago, egia esan nahiko aktibo eta urduri, zeren monster bat edan dut. Eta intentzioa berez gimnasioa jutekoa nuen, eta ez zait gustatzen abertatea, baina segulako pereza sartu zait. Eta monster kankarro bat edan dut, zuri hauetako bat, 0 azukre duna. Eta, normalean Lewis Hamiltonen hartzen dut. Eta egia da, ez dela leitura hona, baina, gainera nahiko pertsona urdurien naiz, baina horixe, monsterra edan dut eta azkenean etxean geratu naiz. Beraz, inugo zentzuri gabe mentxen hau grabatzen. Ideia inozo batzuk apuntatu ditut hemen Drive-eko gordean, eta pixka bat gainetik azalduko ditut, edo eta pixkatitze egingo dut. Eta espero dut zuek ez aspertzea, baten bat baldin badago entzuten. Eta aspertzen baldin bazarete, The Wild Project entzun. Horixe, besterik gabe. Azkenean etxean geratu naiz, arratsaldeko 4:26 dira. Urriaren 26 dugu gaur, 2023ko urriaren 26. Ez dakit gaur bertan igoko dudan hau YouTube eta iVooxera, baina, besterik gabe, horixe. Euskeraz egitea erabaki dut. Zeren esan bezala, ez daukat inongo euskarazko bideorik, eta nire ama hizkuntza da. Ez dakit esan dezakedan gehien erabiltzen dudan hizkuntza den, zeren gaztelania ere asko erabiltzen dut egia esan. Baina horixe euskaraz egin nahi nuen, eta hementxe nago. Y aquí estoy, ¿no? Hablando en vascuense. Ez. Horixe, gainera aurreko astetik aekan hasi nintzen, C2 ateratzeko, prestatzen eta kurioso da, baina klasean berdan betxatu nuen, egia da, euskaraz gauza gutxi egiten ditu dela. Artistikoak direnak behintzat, eta hementxe nago gaur justu, gaina sekulako beldurra dut euskarazko akatsak egiterak orduan. Zeren ez dakit, esan bezala C2 ateratzeko apuntatu naiz, euskarazko maila gorenena eta motibatu nago. Oso motibatu nago, baina beldurra dut askotan, zeren hitz berri asko arnez ezagutzen eta erabiltzen dituen asko ere gaizkiztu dela ikusten.
Eta horixe, adibidez, esan dugu bezala ideia batzuk apuntatu ditut gordean, refeko gordean, baina hitz batzuk euskera apuntatu ditut ezazteko, zeren gaz batzuk hori erderara gaztelaniara jotzen nuen hauek azaltzeko. Erderakadak, oso ohikoak direnak, eta espero dut, hori, beldur hori dut, eta ez du nahi podcast honetan, edo bakarrizketa honetan, erderakadetara jo nahi. Beraz, besterik gabe, Aurre Drama Podcast. Horixe, esan bezala, kalean euria, eta mentxenago ordenagailuaren aurrean, Monster lata ja utxarekin. Eta lehenengo aldia da, hilabete askotan, perezagatik, enezela gimnasiora joten, baina, bueno, hementxenago, eta esan bezala, aekara apuntatu nintzen zebi ateratzeko, eta etxeko lanak ditut, eta hori egin baino lehen, hau honi eman diot garrantzia ez, podcast bat grabatzeari, euskeraz egiteari eta lasai geratzeari, eta ondoren egingo ditut etxeko lanak. Orain azara hor arte lanik garen abil, beraz, horrelako gauzak egiteko tartea izango dut. Eta horixe, euria du, atzo garajeak ura hartu zidan, jazta. Atzo nire garajeak ura hartu zuen. Gainera hau hitz horietako bat da, Eluiarren bilatu dudana podcasta grabatzen hasi baino lehen. Zeren nik bestela esango nukeena da, atzo nire garajea inundatu egin zen. Eta ez da ondo esan da. Beraz, esatekotan gainera esango nuke urperatu, baina ez, ura hartu da, eta erreferentzia egokia. Eta horixe, zorte txarra izan dute egia esan. 4 urtetan bigarren aldia da geratzen dena nire garajean, bakarrikan nire garajea inundatzen da. 40 bat garaje dira eta bakarrikan nire inundatzen da, zeren justo tuberien edo eta zona txarrenean dago, gainera nire garajea bikoitza da. Eta besteak ez. Ez bakarrikan bi garaje bikoitz daude, eta bata nirea da, eta beti hartzen da urak horrelako kasuetan. Eta bueno, zorte txarra izan dut, zeren gainera justu entxegoa izan nuen asteartean, eta kotxean itzuli nintzanen entxegutik, ez dut inoz egiten hau, baina justu egun horretan, gitarraren pedaleraren kaxa garajean utzi nuen. Gaur bezala, gimnasioa perez ematen diren bezala, egun horretan perez ematen zidalako pedalera kaxa etxera egotzea, gainera ez dut inungo zentzurik, zeren igogailua metro batera dut, garaje ondoan dago, eta igogailuan igoko nintzen zuzenean nire etxera, baina pereza ez, hau da, azkenean honekin esan nahi duana da, pereza beti txarra dela eta gauzak egin behar direla nahiz dago gurik ez euki. Ez da hori ez da ere, baina justu egun horretan hor txutzi nuen pedalera, eta horrengo gunean ura hartu zuen garajeak. Gainera, kaxa hona da, baina pedalera ere busti egin zen, bertan dudan boxeoko zakua ere empapatu da bukatu zuen, bateria kaxak ere bai, platerak ere bai, ez didatek gehiagik preokupatzen, baina gauza elektroniko asko izorratu egin ziren, pedalerak hasiera batean uste ja izorratuta egongo zela, baina gero egia esan etxego eta oso ondo lehortu ostean, azkenean, eta gainera, entxufea eta guzti arrozetan sartu nituen ez dakit, mito puntua duen edo ez, baina arrozetan sartu nuen eta egia esan funtzionatzen du. Eta asko lasaitu ditzeren, nahiz eta hori seguruari justifikatu edo eta argazkiak bidali eta prezioa justifikatuta ere, pedalera hontan bertan ditudan soinuak eta urtetan zehar egin ditudan presetu guztiak galdu egingo ziren, eta zerotik hasteak sekulako pereza emango lidake. Horrelako xeak ez, baskotan zalantza sartzen zaizkit euskaraz ondo esaten dituan edo ez. Eta edan dudan monsterrak ez dakit lagundu edo eta gehiago oztopatzen nagoen, baina horixe, garajeak urartu zuela, baina seguruarekin hitz egin dago, eta seguru aski, astelenetik aurrera ja dena konponduko da, eta bingoagatik, tetxo nola esaten da euskeraz. Seguru badaki dara, baina hemen txen ordenagailuan aurrean nagoen, behatu egingo dut. Tetxo Eluiar.
Estalpe, ez, nola. Sabaia. Bai, bueno, telatu, claro, jode. Ba hori, bueno, berendu, sabaia esango dut. Ba hori, sabaia berria jarriko didate eta berriz ez ur hartzeko garajeak. Besterik gabe. Ez dakitze gehiago zen. Oraintxe bertan horrela nabil gimnasioan, aekan zebi ateratzen, laizter ere arratsaletan argazkilaritza audiovisual kurtso baten hasiko naiz. Bilatako kurtso bat izango da, baina ono etorriko zaitzen, beti zinema mundua gustatzen zaigun hori, edo eta hori, horlako gauza gustatzen zaizkigun hori, eta Eta besterik gabe, hori monsterra mentxa daukat aurrean, gimnasioan ez joan, baina duela bilabete baino, duela bilabete eta piko ja utzi nuela alkohola. Eta, bapatean esan dut dago, baina alaxe da, alkohola utzi nuen. Eta egia esan zentzortan oso ondo nabil. Hau bukatu eta negarrez hasiko naiz, baina lare oso ondo nabil. Oso ondo nabil, nago, nengoen, eta beste gauz bat, Instagrama desinstalatu nuen duela egun batzuk, hau argian 12. aldia egiten dudana, eta gainera oraintxe pentsatzen ari naiz, karo, podcast hau zertako ari naiz grabatzen azkenean. Niretzako soilik, jendeari zerbait erakusteko, azkenean beti dago zerbait horretzean, ez? Beti dago arrazio ezkuturen bat, edo atentzio ditzeko nahiren bat, ez? Zerbait badago, bestela nintzaitek arituko hau egiten, eta zuzenean aekako etxeko lanak egiten, edo eta zerbait produktiboago egiten arituko nintzen, edo eta gimnasioan bertan. Baina, sare sozialako ere utzi nituen, baina segura aski nahiz ardena geruteke egin adibidez, gaur Instagrama irekiko dut, hori, jendeari edo jarraitzailei jakinarazteko podcast hause egingo dudala. Zer azkenean beti hori nahi dugu ez, norbaitek ikustea, edo entzutea, edo eta bizi garela adieraztea, ez? Hori asko pasatzen da. Oporretara joatean, edo pasatzitza duela gutxi arte aurreko astean, botutu nintzen, baina 5 egun lagun batekin joan nintzen Mallorcara, egun batzu pasatzea, eta pentsatu gabe, instintiboki atera zitzaidan egun batean, kala batean geundela, baina oso gustuan nengoen, mugikorra ez da ikutu ere, momentu batean hori, mugikorra hartu, argazia dela eta Instagrame egon nuen tasan hori. Karo, egun gertatzen zaigun hori da. Ez baldin baduzu sare sozialetara igotzen, ez zara egon. Naiz eta oporretan egon, edo eta toki izugarriak ikusten, edo eta nonbait afaltzen, edo dena delakoa egiten, ez baldin baduzu Instagramera edo zen sare sozialetara igotzen, behiriz ez zara egon. Eta hori nahiko turbioa da, baina, beralde politare badu, ez? Ez du inun galde politik horrek. Eta horixe. Egia esan tristen nago, nahizelako gimnasiora joan, eta hemen tontoren egitaren nahizelako gainera eskua oso nekatu dut mugikorra heltzen ari. Bida, eskuz datuko dut. Karrakatekoak beste eskuan, Bart Simpson dirudit zigortuta arbelean 1000 aldiz idaztera bidaltzen duenean eskinerrek, 100 aldiz. Horixe, sare sozialak eta alkohola utzi. Hori da, gainera YouTubeen beti horlako idak azaltzen dira ez, eta azkenean gainera jende faltsua da beti ez. Azkenean YouTubera dire egotzen eta zior nago beraiek ere berdinak pentsatzen dutela. Baina, bideo horik ere desentea kontsumitzen ditut. Askotan, hobeto sentiarazi baina okerro sentiarazten dute, beraz. Bakoitzak egin ez lan nahi duena, nahi baldin baduzu kokaina sartu eta 200 litro alkohol edan, egintzazu. Nik ez dut egingo. Baina ez esango dut nik ez, hemen baldin banago monster batean ostean etxean hau grabatzen, ez esango izuet horixe, pixkat podcasta berreskuratu nahi nuen, azkeneko gonbidatua Julian Genison izan zen, eta horrekin batera gainera, horri lotuta pendiente daukat bere lagun eta nire lagun den Jon de Sosa ere gonbidatzea, gainera duela gutxi aurkeztu baitu bere erdimetrai berria, Mamantula izenekoa, eta
Eta egia esan, sekulako gogoa dut ikusteko, zeren zinemaldira orkestera, Donostiko zinemaldira etorri zenean orkestera ni lanean nengoen, aste osoan lanean nengoen, eta ezin izan nuen joan, beraz, ikusteko sekulako gogoa ditut, eta Jonekin berriketan aritzeko ere, bai, ez olin bada podcasten, ba dena delakoan, baina, bueno, zera azkenean bera Madrilen bizi da, eta ona etortzen denean bisitan, bere gurasoei bisitan, edukitzen dut aukera adibidez berarekin egoteko, baina, bueno, besterik gabe. Azkeneko gonbidatua Julian Jennison izan zela, eta urrengoa seguraski Jon de Sosa, eta Jorge Núñez izango da. Jorge Núñez ere beste artista izugarria, eta bueno, ondo legoke ere bai, beste, bueno, lehenengo podcast izan da euskeraz ez, bai ondo legoke lehen podcast bat izatea bai neska gonbidatu batekin, gonbidatu emakume batekin, eta hori ere gertatuko da. Bale? Eta besterik gabe. Gonbidatu berriren bat egongo da laizter, proiektu berri bat ere martxan dut. Bueno, proiektu berri bat adibidez Naturektomi dut. Naturektomi gisa slam proiektu bat daukat, slam death metal proiektu bat, eta entzune, estilo gustatzen bat zaizue death metal edo eta muturreko estiloak gogoko aditma dituzue, Slam World Widen dago nire lehen maketa, eta datorren azaroak lauean aurkezten naiz ez, baina lehenengo aldiz joko dut zuzenean. Counteract, Hollowborn eta Katanakil taldeekin batera, datorren azaroak lau Moganbon. Beraz, esan ezala muturreko estiloa gustatzen bali mazazkizue etorri. Death metal, noise grind, noisecore, pop, ez. Eta, bai, horrelako estiloak gustatzen bali mazazkizue, ez etorri. Ez, etorri. Eta besterik gabe, ez dakiz ere gehiago esan. Kontzertu gogoaia izango da, baina egia da ere bai azkeneko bolaran musikak ez diala batera atentzioa ditzen. Inoiz baino talde eta proiektu gehiago daude, baina inork edo eta zerk ez atentzioa deitzen. Eta musika entzuten dudan momentu bakarra hori gimnasiora joten izenean dira, eta beti playlist berdin erabiltzen dut. Ja oso automatizatua daukat zea besti datorren noiz, eta egia esan beralde hona du, baina oso alde txarrare bai. Bueno, beti egoten da zerbait berriaren ez dakit poz hori edo eta sentsazio hori ez da, baina bueno, aspalditik ez daukat eta betiko gainera gimnasioan hori. Ez musika nahiko gainera entzuten dut. Hardcorea, metala, deathcorea, death metal, slam eta horrelako estiloak entzuten ditut, beatdown eta horrelakoak. Baina egia da batean ere bai jartzen ditu dela Cigarettes After Sex bezalako taldeak, eta ez dakit, naiz eta bakarrik egon gimnasioan, bueno, bakarrik naiz egoten, jende gehiago dago, baina nire buruan grazia egiten dit. Batean lako abesti garen ostean It's so sweet knowing that you love me zelako abesti bat entzutean. Eta bueno, hori, presbanka egiten duzu bitartean. Beste gauzatxo bat larun batontan fantasiazko eta beldurrezko hasten da Donostian, eta lagun batzuk joango naiz pelikula batzuk ikustera. Eta horixe, besterik gabe. Mila esker hau entzuteagatik. Euskeraz nahiago alin betuzue podcastakoa esan, eta ingelesez nahi balin dituzu ere esan, zeren saiatuko naiz. Gehixago kostatuko zait, zeren egia ez dudala ingelera erabiltzen, baina halko nuke podcast bat ingelesez egin lasai askoan. Beraz horixe. Honen serioski jarriko naiz, eta esan bezala Israel eta Palestinaren inguruko hausnarketa burutuko dut.